badaude egin behar batzuk elkarrekin egitea askoz aberasgarriagoa dela eta askoz ere efizienteagoa. Eta hemen mankomunean jartzeko erabaki batzuk eta teknologia komuna zeintzuk izan behar diren erabaki eta horrelako arazotxoak ez dira telefonoz edo e-mailez ere egoki baten konpontzen da pertsona aurre aurritze egin da akordioetara iristea errazago. Eta zentzu horretan oso gustura gaude, ze lan gogorra egin da eta jendea oso kolaboratibo eta aportazio handiekin eta nik uste dut aurrera pauso handi bat izan daitekeela gaur egun hauetan egiten ari garen. Nik uste dut urte bete pasa dela eta lehenengo fase honetan teknologia komunak erabaki behar izan direla gehien bat eta hortan nik uste dut nahiko aurreratuta goazela eta nahiz eta hainbat demostradore eta eremu ezberdinetagoak izan denok teknologia komun horietan akordio bat ere iritsi garela eta horrekin aurrera jarraitzeko aurrera pausoak eman ditugu. Gu geu eta batez ere unibertsitateak gu daukagun rolaren ikuspuntutik gu oso pozik gaude. Etorri ginean hona lehenengo egunetan geneuzkan zalantza batzuk teknologikoki nola implementatu gure lana eta hemen argitu dizkigute, denon artean argitu ditugu eta apuesta komun bat egin dugu nola aurrera jarraitu. Hurrengo faserako gure eman beharko pausuak orain garbiago ditugu eta uste dut gure abantzea nahiko bizkor joango dela helburu hori lortzeko.